Euskal Herria Bildu, hizkuntza politika berria egitera dator. Euskara, Euskal Herritarron hizkuntza normalizatua izan dadin. Horretarako, beharrezkoa da Euskarari estatus juridiko egokia ematea. Euskarak ofizialtasun nahikoa eta egokia izan dezan Euskal Herri osoan. Euskara jakitea bermatu behar du hezkuntzak. Horretarako, murgiltze eredu bakarra biaraziko dugu. Euskara lan eta zerbitzu hizkuntza bihurtuko dugu administrazio osoan, baita udaletan ere. Euskarazko komunikazio esparrua hobetuko dugu, eskualdeka beharrezkoa dena eginez. EITB euskararen normalizazioaren zerbitzura jarriko dugu. Euskarazko kalitatezko edukia sortuko da.